Escucha.info. Abriros a Europa, abriros al progreso. Muchas gracias. Gentrifique. Urrengo, hostal etxea, udal etxea. No lo olvidéis, gentrifique. Momento honetan, udaleko plenoan, ostatu turistikoak erregulatuko dituen araudi berria eztabaidatzen ari da. Dirudienez, plenoak behin betiko aldatuko ditu aldezaharreko plan orokorra eta barne erreformako plan berezia, PEPRI gaztelaniaz, irian aldizko residentziaren erabilpenak erregulatuko dituena. Kontu teknikoak alde batera utzita, jokoan dagoena hain zuzen ere, bizi nahi dugun auzoaren eredua da. Iruñeko alde zaharra arriskuan dago. Araudi honek ez du betetzen bere hasierako helburua, auzoan ostatu turistikoen kopurua mugatu eta erregulatzea alegia. Erregulazioa presazkoa da eta sobera permisiboa. Auzokideen eskaerei erantzun gabe egina eta honi guzu megastatuaren inposizioa gehitzen zaio. Araudi honek etxe bizitza eraikinen lehen gozolaunetan apartamentu turistikoak jartzea baimentzen du. Honez gain, etxadien 125 ostatu turistikorako erabili ahal izatea onartzen du. Eta honek bide ematen dio gure osoan hotel negozio kantitate neurtezina jartzeari. Alde zaharrak badu plaza turistiko bat 5,4 biztanleko, Iruñeko gainerako auzoetako bataz bestekoa, aldiz plaza 28 biztanleko izanik. Eta hau gutxi balitz, hiriko ostatu turistikoen 147 gure osoan kokatzen da. Zalantzarik gabe, datu hauek argi adierazten dute enpresa interesak eta higiezinen espekulazio auzo bizitzaren aurretik jartzen direla. Politika klaseak huts egin du, etorkizunean auzoaren bizigarritasuna benetan segurtatzen duen araudi bat sortzeko aukera baztertuz. Guzti honengatik bildu gara gaur hemen udal honen eragirkontasun ezaren aurrean protestatzeko eta inolako ezbairik gabe eskasa den erregulazio honen ondorioak salatzeko. Alde zaharra defenda dezagun.